pues ilusio oso handiarekin. Azteko, pues, gogoratzen naiz pertsona batzuez eta ja, momentu honetan zoritxarrez ez daudenak, ez, noski baietz, gogoratzen naiz jendearen pozaz eta bueno, ze ilusioarekin hartu genuen, ez. Orain, ba hori, ez, miresten dut genuen, garai hartan genuen ilusioa eta zentzu batean ere ze inuzenteak ginen, ez? Asko ikasi dugu noski urte hauetan guztietan. Ereduan adibidez, ba, bueno, ba, jarri genuen euskara merezi duen tokian eta orduan ba, bueno, ba, helarazi genuen mezua izan zen noski, ba, Iruña bi hizkuntza dituen hiria dela. Jai ereduan noski baietz garai hartako San Ferminak oso bereziak izan ziren alde horretatik ere. Nik hala eta guztiz ere aspektu horietatik guztietatik bi nabarmenduko nituzke. Bat memoria historikoarena, noski Mola, Sanjurjo, kale izenak eta nola aldatu genituen eta horretan, ba hori ez, regimenak bunkerrak zituen azken, ez dakit ez, zirregitoak lehertu genituen eta baita ere eta batez ere emakumeen aurkako erasoen borrokan. Ez zelako benetan gure meritua izan, gure meritu bakarra izan zen, ba, hamarkadetan borrokan egon ziren emakumeen kolektiboen ondoan edo atzean jarri ginen. Eta hori oso importantea izan zen. Hala eta guztiz ere, oraindik badago beste gauza bat niretzat importanteagoa. Eta da, legealdiaren konklusioa izan zela, gauza guztien gainetik badagoela gauzak egiteko beste estilo bat. Ez, ordura arte bazirudien potere txandaketa hutsa egona altzela, eskuina eta PSNren artean, eta guk erakutsi genuen ez, dagoela hirugarren bide bat, ez, eta bide hori noski dela zintzoa eta jatorra. Dudarik gabe gauzak beste modu batez egin altziren eta segurazki hobeto ere. Gero beste elementu bat ere, nik esango nuke, izan zela EH Bilduk 27 zinegotzitik 5 zeuzkala. Batzutan jendearekin kaletik eta hitz egiten esaten zuten, bueno, ezke Iruñeko udala badugu, ez? Eta nik beti esaten nuen gauza bera, zer dugu. 5 zinegotze ditugu eta alkatetza, noski baietz, baina 5garren guk 5 boto genituen osoko bilkuretan eta zerbait onartzeko behar genituen 14. Eta orduan 9 gehiago genituen. Eta orduan gauza bakoitza aurrera atera ahal izateko, ba hori ez, ba, jo behar genuen atez-ate, eta aberrian zer erantzunak jasotzen genituen. Horrek ere gauzak mantzotzen ditu, baina baldintza horietan eta gauzak zeuden moduan nik esango nuke 4 urtetan ezin dela gehiago egin. Eta nik benetan egiten dudan legealdi horren balantzea oso positiboa da. Gogoratzen naiz alkatetza lortu eta handiko oso gutxira elkartu ginela Donostiko alkate izandakoarekin, Juancar Izagirre, eta eman zizkidan oso aholku politak, ezta? Ez izateko guk instituziotik burruketan lidergoa eramango zutenak. Berak esaten zian, itxaron ezazu plaza bete arte, eta orduan hartu neurriak, ezta? Eta gero baita ere esan zidan, erdi txantxetan, erdi farrez, baina esan zidan, eta lehenengo 2 urteetan kontuz zure jendearekin. Zergatik esaten zuen hori, pues, espektatibak oso altuak zirelako. Gu sartu ginen udaletxean astelen batean, eta asteazkenean deitu ziguten, ez, kolektibo batetik esateko, bueno, zer egin duzue, asteazkenean gaudeia da. Horrek adierazten du noraino, ba hori, ez, jendeak uste zuen ura izan behartzela, ez dakit, lehertze bat. Eta hori ez da, udaletxean eta instituzioetan hori ez da, horrek ez du horrela funtzionatzen. Ez dugu zergatik betirako eskuina zergatik aguantatu behar. Iruña hiri progresista da, bada, aurrerakoia, badago gizarte aurrerakoi horren isla udaletxe barruan, ze azken finean gehiengoa gara baita ere, eta beraz badago posibilitatea, teorikoa baldin bada ere, badago posibilitatea beste alkatetza mota eskuratzeko. Horretarako bakar-bakarrik behar dugu ezkerreko indarrak ados jarri. Eta demostratu genuen hori posiblea dela, eta gainera hori gertatuzkero etzela mundu amaituko. Etzelako amaitu, alderantziz ere gauza askotan, gehienetan ez bada, gauzak hobeto joan ziren eta. Bazegoela baita ere eszeptizismoa handia, ez? Eta jende askok esaten zuen, hau ez dugu inoiz lortuko. Gaizka Arangurenek esan zian behin, taberna baten atarian esan zidan, "Qué mal lo tienes para no ser alcalde." Eta utzi ninduen, hola, kezkatuta, ez? Eta hortik aurrera egia da, ja gero gauzak ez olatua etorri zen, ikusten dut jendearen nekezia, nola jendea zegoen ja kokotaraino hauen gehiegikeri ez, eta orduan hori etorri zen olatu bat bezala. Orain urtebete falta delarik gaude momentu horretan nun olatua sortu behar du, eta benetan siniztu behar dugu hori posiblea dela. Posiblea dela eta gure eskuetan dagoela. Hiriak nahi du, gehiengoa dugu, eta bakar-bakarrik kale mailan ikusten den nahia hori izan behar dugu kapazak eramateko instituzioetara. Enrique Maia figura politiko bezala, alkate bezala, guztiz amortizatua dagoela aspalditik. Legealdiaren hasieratik bere zinegotziek eraman dute eskandalu batetik bestera. Osea, hasita Labairu jaunaren gabiriarekin eta gertatutakoa. Gero Alonso jaunak izan zuen bukle hori Amaia kalean. Gero Caballero Andreak egin zuena atzez emandako kontratuekin eta nori eta bere anaiari. Enfin, coworkiz, nola lagunei eman zieten berez lehen zare bat kudeatzen zuena, ezta preventiboen zarea. Orain, arestian ikusten ari gara orain, nola zerbitzu juridikoen buruak ez erabili ditu udalaren baliabideak partiduaren alde. Orduan da, bata bestearen atzetik. Eta orduan pentsatzen dut honek ere desgastatu egiten duela pilo bat, ez? Eta orain gaudean San Ferminen atarian eta ikusten ari gara baita ere adibidez, San Ferminen antolakuntzan izaten ari diren ez dakit hankasartzeak, ez da megakontzertua iragarri zuenetik, pasagara mega boteioia antolatzera nun eta Gaztelu plazan. Ez da, beraz, iruditzen zait, galdu duela errealitatearekiko kontaktua, eta ez dela jabetzen bere inguruan ze gertatzen ari. Kendu zuten Iruñeko udaletxe barrutik, Iruñeko armarria, eta jarri zuten berriro Borbondarren armarria, ezta? Hau da, monarkia ustel horren simboloa. Edo adibidez, Catalina de Foix, ez, erreginari dedikatutako etorbidea berriro armadari. Baina hor geratu zen, zera simboliko horietan edo adibidez Euskararen udalaraudia, ez, PSN-eren laguntzarekin, ez buelta ematen. Baina atzuen askoz ere gehiago egin. Hortik aurrera, nik esango nuke Enrique Maiak batetik erakutsi duela hainbat gauzatan gezurretan aritu zela, adibidez Labriteko zaldainan, zantzuen 24 ordutan konpondu altzela, kantzun egin, noski, 3 urte daramatzagu, edo adibidez Pio 12garrenaren etorbidean, zantzuen dena berregin beharko zela eta ez du deus ukitu, edo amabilizazioan. Baina hala eta guztiz ere, hori ez da ere gehien egin duena. Nik esango nuke neurri handi batetan hirigintzan adibidez, edo mugikortasun jasangarrian adibidez, edo auzoetako lanetan baliatu dela guk prestatutako gauzez. Sanferminak ate joka ditugunean, nik esango nuke espero dudala inoiz izandako Sanferminik hoberenak izateko, mundu guztiarentzat, pertsonalki, baina baita ere hiri mailan, eta eskatuko nuke baita ere egon daitezken provokazioetan ez erortzeko. Hau da, alkatetza honi urtebete besterik etzaio gelditzen, goazen pentsatzera horretaz, goazen pentsatzera datorren urtean gauzak beste modu batez egingo ditugula. Eta beraz, hartu dezagun orain datorrena ironiarekin, umorearekin, ez, eta noski nerbioak aldu gabe.